Aristi, EITB-ko irrati taldeko zuzendari ordea eta EITB-ko ordezkarietako bat Euskaraldirako, mila esker gurekin egoteagatik. Zuei? Zer iruditzen zaizu Euskaraldiaren proiektua? Nik uste dut Euskaraldiak asmatu duela motibo askorengatik. Batetik esango nuke asmatu duela benetan arazoaren gakoa bilatzen, ezta? Orain arteari ginelako, bai, nire Euskararen alde. Ez? Txapatxo hori jartzen genuen edo gure aldekotasun hori erakusten genuen eta kitxo, ez? Oraingoan berriz iruditzen zait oso positiboa dela, haratago goazela. Bai, txapatxoa jarriko dugu, baina txapatxo hori bada konpromiso baten seinale, ez? Eta konpromiso horren helburua gainera da erabilera eta jakintza biak parekatzea. Ze bai, euskaraz badakigu, baina gero datuek diote ez dugula egiten. Orduan uste dut batetik oso diagnostiko ona egon dela, eta batez ere niretzat pozgarria da aspaldiko partez erakundeak eta euskalgintza elkarlanean dabiltzalako. Eta uste dut hori dela bidea. Ze bestela norbera bere bidetik hasten bagara ez dugula egingo, ez? Hortxe gabiltza bai bakoitza berean, baina oraingoan mintza ez fokoa jarri, eta oso argi identifikatu da fokoa zein den, eta egin ahal guztiak hortara bideratu, ez? Beraz nik uste dut arrakastatxoa izango dela. Zuk Euskaraldian zer rol hartuko duzu? Hau bizi o belarri? Zalantzatan izan nintzen, ze badaugat nik berritxuaren ospea, eta orduan esan, mundu guztiak esperoko du hau bizi izatea. Baina gero egia da, nire lanarengatik ere tokatzen zaidala askotan, euskara ez dakienik edo ongi menperatzen ez duenarekin edo hitz egitea, ezta? Baina, azkenean bintzat, hau bizi izatea erabaki dut, eta esan dut, izena badudanez, izana ere izan dezagun, eta nik uste dut baietz. Uste dut animatu behar ditugula belarri prestak, ze aipatu didate belarri prest gutxitxo gote dagoen, hau bizi askotxo, ze badirudi hor gainera, eta nik uste dut autokritika eginda, akaso komunikabideok ere ez dugula asmatu mezuarekin. Ze badirudi bi mailako euskaldunak direla, ez? Hau bizi baldin bazara, euskaldun peto-petoa eta oso-osoa zara, eta belarri prest baldin bazara erdibideko bat. Orduan, uste dut hor, oraindik ere egun batzuk baditugula mezu hori afinatzeko, eta jendeari hau bizi izatera animatzeko, baina, ni neroni hau bizi. Parte hartze handia egongo dela uste duzu? Bai, esango nuke, eta hori da nire nahi abintzat, izena eman dugun guztiok gero etxeko lanak ongi egin ditzagula. Zegia da, izena ematearena badela pixka bat, lotxatan, ez? Nola egongo naiz nik izenik eman gabe. Bale, oso ondo, izena eman duzu, ez? Baina orain, hitzetatik ekintzetara pasa behar dugu, ez? Eta uste dut hortan euskaldunok hitzezkoak garela eta portatuko garela. Eta nik batez ere uste dut azkenen giroak behartzen zaitu. Eta hori ere bada Euskaraldiaren helburuetako bat, ezta? Jendeen ikustaraztea zure inguruan badauduela euskaldunak. Ze bestela beti zalantzaren aurrean geratzen zara esanez. Okin deiranoa eta okinarekin euskara zeingo dut, erdera zeingo dut, jakingo aldu, eta orduan zalantza horren aurrean lehenengo hitza erderaz egiten zu. Ez oraingoan balioko du ikusarazteko zure inguruan akaso, zuk uste baino euskaldun gehiago badaudela, eta orduan horiekin, ohitura hori sortu ezkero, ni eguraldi kontutan ere zerbait badakidanez, hau da Xirimiriaren antzera, ezta? Xirimiria badoa pixkanaka euritan, eta jabetu zaren erakoia guzti zara, ez? Esango nuke Euskaraldiarekin berdina lortu behar du. EITB euskararekin konprometituta dago? EITB etxea bera bai, eta segurazki bakarren batek esango du gehiago ere egin genezakela, eta segurazki arrazoia du, ez? Izan badaudelako. Dena den EITB-ren barruan ere EITB-txo txiki asko daude, eta orduan horietako batzukin gauza naturalago eta normalagoa den bezala, beste batzuekin lan gehiago egin beharra daukagu. Nik uste dut guk EITB bezala egin dezakegun aportaziorik handiena dela, jendeari ikustaraztean urtean zehar gure bagarela, bai hau bizi eta bai belarri prest. Alegia, etxaren barruan baditugu euskerazko komunikabideak eta baditugu erderazkoak ere. Baina banaketa horrek uste dut ez duela bakarrik hizkuntzaren araberakoa behar. Euskerazkoetan normaltasun osoz ari gara euskaraz eta euskaratik, erderazkoetan ez gara erderaz ariko, baina euskaratik ere ari gaitezke. Alegia, euskaratik bertatik abiatuta munduan nola ikusten den ikusaraztea horrek beharko luke erderazko komunikabideen helburua. Eta lan didaktiko hori egin, eta jendeari ikusarazi euskerara ez gerturatzeagatik guzti hau galdu duzu. Eta uste dut hori dela erderazko komunikabideok EITB barruan egin beharko genukeen lana. Eta Euskaraldiaren barruan EITB zer egiten du? Nik uste dut balioko dula bozgorailuarena egiteko. Alegia, herriz herri, auzoz auzo, erakundez erakunde dagoen dinamika hori ikustaraztea. Lan didaktiko hori dagoeneko egin dugu, egun batzuk badiraia Euskaraldiaren berri ematen ari garela, jende ezagunaren lekukotzak eta biltzen ari garela, eta orduan gure ikuslek eta gure entzulek aitzakiarik ez dute izango esateko Euskaraldia zer den ez dakitela. Dagoeneko erakutsi diegulako. Eta bain, bigarren urratxontan guk egingo ditugu animatu. Esan, oso ondo, orain ezagutzen duzu Euskaraldia zer den, orain parte hartzera.
Eta batez ere, gero horretorriko den gogo eta hori gizarteratzerako orduan, ze hori ere bada ona, ez? Izango dira 11 egun non guztiok euskaraz ariko garen, baina 11 egun horietan neurketa bat egingo da, bere egunean lasarten egin zen bezala. Handik ze ondorio atera ziren, horiek zabaltzea izango da gure ardura, eta gizarteratza eta jendeari esatea. Ondo aritu gara, ze uste baino beto atera da, edo badugu hobetzeko, eta orduan datorren urtekoari begira, oraindik ere ea gehiago egiten dugu. Eta orokorrean, komunikabideetan euskararen erabilera egokia egiten da? Euskara hizkuntzaren erabilera esango nuke baietz. Gertatzen dena da, eta egun hauetako albistea ere bada Errioxako gobernuak hartutako erabaki baten kontura, azkenean euskara bera eztabaidan edo jartzen denan, edo eztabaida politikoaren erdigunean jartzen denan, nik uste dut mesede gutxi egiten diogula. Nik uste dut euskarari egin dizaiokegu mesederik handiena dela naturaltasunez lantzea. Beste edozein hizkuntza lantzen dugun bezala, alegia. Gure ekoizpenak euskaraz direlako ez dira erderazkoak baino hobeak. Ez, gureak onak dira, bestela ere onak direlako. Eta euskaraz dira, baina bestela ere onak dira. Orduan, batetik uste dut, sentimendu hori ere gainditu beharra daukagula, eta konplejurik ez izan. Euskaraz egiten dena, beste edozein hizkuntzan egiten denaren parekoa da. Larrutu behar denean larrutuko dugu, eta goraipatu behar denean goraipatuko dugu. Baina ez soilik euskara hutsezkoa delako, hain zuzen ere besteen liga berean gaude. Gureak dauka plus bat, guzti horretaz gain, euskaraz dela. Eta uste dut plus hori azpimarratu egin behar dugula. Eta hortan akaso komunikabideok, ez dugu igual behar bezala asmatuko. Baina bai argi utzi nahiko nukena, euskaraz gaur egun daukagun komunikabideen panorama sekulakoa dela. Badaukagu egunkari bat egunero ateratzen dena. Herriz herri eta herri ekimenez sortutako hainbat eta aldizkari komunikabide txiki badaude, hain zuzen ere zerbaiten adierazle badena. Zientziaren gaineko aldizkari potente bat daukagu elduiar euskara hutsez idazten dena, prentsa espezializatua daukagu. Gaur egun euskara badago erakusleio guzti horietan, ez? Eta uste dut hori ez dugula behar bezala ospatzen. Askotan aritzen gara, euskaraz aritza zailagoa da, gogorragoa da. Bai, baina ere, begira zer lortu dugun, ez? Eta uste dut hori paparrean ere jarri behar dugula eta tarteka arrotasun pixkatera atera behar dugula. Berriz ere mila esker gurekin egoteagatik. Zuei eta animo. Aber nota hona jartzen izan, irakasleak.